Albiste bat, idatziz, soinuz edo soinuz eta irudiz transmititzen den informazio berria da. Gaur, Bilbon gertatu dena jakin nahiko bagenu, egunkari irrati, telebista zein interneten irakurri entzun edo ikusi ahalko genuke. Albisteek orokorrean 7 galdera hauek erantzuten dituzte. Zer? Nork edo nori? Noiz? Non? Zergatik? Zertarako? Eta nola gertatu da? Albisteak egia izan behar dute. Argiak eta ulertzeko errazak izan behar dira eta ez dituzte iritzirik adierazi behar. Oraingoan, idatzizko albistea aztertuko dugu. Egunkarietan etortzen diren albisteak hainbat atal izaten dituzte. Titulua. Albistaren izenburua da. Gertatutakoa labur biltzen du eta letra lodiz idazten da. Laburra eta argia izaten da. Azpititulua. Oinarrizko informazioa batzen du. Tituluan idatzitakoa osatuz. Argazkia. Albisteari buruzko irudia da. Argazki oina, argazkiaren azpian doa eta argazkiaren azalpena ematen du. Sarrera. Albistaren lehenengo paragrafoa da eta albistaren informazio garrantzitsu guztiak batzen saiatzen da. Aurretik adierazitako galdera gehienak erantzuten ditu. Gorputza. Albistea zehazki kontatzen duen testua da. Albistari buruzko informazio eta datu guztiak ematen ditu. Saiatu zaitez albiste bat idazten. Naiz eta albisteek egia izan behar duten, oraingo honetan sormena erabiliko dugu gure albistea idazteko. Adibidez, titulu moduan, dinosauru arrautza bat aurkitu dute. Azpititulu moduan, Brasilen aurkitutako arrautzak oraindik bere barruan bizia mantentzen duela uste dute zientzialariek. Sarreran, apirilaren 22an, noiz, arkeologo talde batek, nork, aurkikuntza sinesgarria egin zuen Brasilgo hegoaldean, non, dinosauren garaiko arrautza bat aurkitu zuten aztarna batzuen artean, zer, eta zientzialarien arabera oraindik bizia mantendu dezake. Eta albistaren gorputzean geratzen zaizkigun galderak erantzungo genituzke. Orain zuretzan da, ea zer asmatzen duzun.